Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, Orreaga Fundazioko Koldo Amatria etorriko da gure platora. Eta ondoren, Ane Patxeko logopedarekin ere hitz egingo dugu. Hala ere, lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1930ko azaroaren 30ean Eusko Abertzale Ekintza Alderdia sortu zen San Andresko manifestuaren bidez. Bestalde, 5 urte beranduago, 1935ean Fernando Pessoa Portugalgo idazle eta saiogilea hil zen. Gainera, 2 urte beranduago, 1937ean Ridley Scott Britaniar zinema zuzendaria jaio zen. Eta azkenik, azaroaren 30ean ere, baina 1969ean Zeppo March estatubatuar aktorea hil zen. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur azaroaren 30 astearte hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Elurteak gutxitu egin dira eta metatutako elurra urtzea eragin dezaketen euritek ordezkatzen dituzte. Israelgo estatu sionistak Palestinan ezartzen duen salbuespen eta zapalkuntzaren egoeraren aurka elkartu dira Iruñan hainbat talde internazionalista. Esnaola kontseilariak Nafarroko jaurigiko bi tapiz zaharberritzeko lana bisitatu ditu Madrilen. 11 udalek jaso duten Nafarroko gobernuaren diru laguntza baserriak eta bideak aurkitzeko eta seinalaztatzeko. Carolina Milagrok irabazi du Nafarroko Foru Komunitatea saria tuterako joten lehiaketan. Salbuespen espetxe politikarekin amaitzea eskatu dute Sara Fernandez Iruñako gaztearen heriotzaren 18. urtemugan. Nafarroko 10 zerri-aztegi saritu dituzte Porc d'Or sarietan, horietako 3 Baztan Bidasoko eskualdetan. Erribera Goitiko 30.000 biztanle baino gehiagok erabili ahal izango dute materia organikoaren 5. edukiontzia irekitzeko giltzarik gabe. Orreaga Fundazioak Nafarraren eguna abenduaren 3 egitarau zabala prestatu du. Gaurko komunikabideen azalak aztertzera joango gara orain. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Argazkian osasuna trabatuta dagoela nabarmentzen du. Titularrak aldiz, Nafarroako pentsiodunek 2022an batez beste hilean 30 euro gehiago kobratuko dutela dio. Horretaz gain, etako presoen konpromisoa azpimarratzen du, ongietorriekin amaitzeko. Gaia aldatuz, 15 egunetan Nafarroan aurreitzordurik gabe 2.300 pertsona baino gehiago txertatu direla jakinarazten du. Baita foru ogasunak urtean, pizgarri fiskaletan, 1.476 milioi gastatzen dituela ere. Bestalde, euriak eta urtzaldiak arretan Nafarroako ibaietara desbideratzen duela aipatzen du gaurko Notiziasek. Gainera, San Saturnino prozesiorik eta erraldoien konpartsaren irterarik gabe ospatu zutela jasotzen du azalean. Eta bukatzeko, Mesik urrezko baloi bat errepikatuko duela azpimarratzen du. Alexia Putellas ere tartean dela. Diario de Navarrara pasako gara. Titularrak dioenez, geldialdirik gabeko inflazio batek 2008tik pentsioek izan duten igoera handiena suposatzen du. Argazkiaren bidez, osasunak berdinketa lortuta eskertuta egon beharko lukeela nabarmentzen du. Horretaz gain, pediatriako larrialdietan 5 ordu arteko itxaronaldia dagoela jakinarazten du. Gainera, osasun karpeta aktibatzeko 2 puntu espezifiko azaltzen ditu. Bestalde, Kanarietako sumendiaren labaren azpian nafar baten errautsak aurkitu direla aipatzen du. Eta azkenik, balio galtzearen aurkako hartzapezpikuaren mezua nabarmentzen du azalean. Gararekin jarraituko dugu. EPPKaren mezua nabarmentzen du titularrak, esanez modu pribatu eta diskretuan jasoak izan nahi dutela. Argazkiaren bidez, Hondurasko Castroren garaipenak zelaiaren aurkako kolpea ekarriko duela iragartzen du. Bestalde,
Sara Fernandezen eta dispertsioaren biktimak kontutan hartzeko ekitaldia aipatzen du azalean. Eta bukatzeko, ospitaletako egungo presioak EAEn larrialdi egoera ezartzea ekar lezakeela gogorarazten du. Jarrai dezagun berriaren azalarekin. Titularra EPPKak presoen harrerak soilik esparru pribatuan egitea nahi duela da. Argazkian, Saioa Alkaizta Guaiar ageri da. Horretaz gain, Hego Euskal Herrian pentsioak batez beste urtarrilean 32 euro handituko direla jakinarazten du. Bestetik, OMEk pandemiei aurre egiteko nazioarteko hitzarmen bat eskatu duela ere aipatzen du. Eta amaitzeko, euriteen ondorioz, Bizkaian ibaiak gainezka eta kalte handiak izaten ari direla nabarmentzen du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak Saioa Alkaizaren hitzak nabarmentzen ditu. Esanez, agurrean inporta zaizkion gauzei kantatu ziela. Bestalde, Indara eta Totemeko Patxi Arriadaren deklarazioak ere jasotzen ditu komunikabide honek. Esanez, ziurtagiria ez dela neurririk seguruena, baina lanean segitzea ahalbidetuko diela. Eta azkenik, Nafarroako gobernuak Espainiako armadari laguntza eskatu diola jakinarazten du, COVID-19 aurkako aztarnari gehiago eduki ahal izateko. Orain, Orreaga Fundaziotik Koldo Amatria etorri da gure platora. Kaixo, Koldo. Kaixo, egunon. Zer moduz? Ongi. Ongi? Ongi, bai. Bueno, zuentzat ostirala hau ez, abenduaren 3 egun garrantzitsua da, urtero antolatzen duzue horrela ekitalditxo bat, ez? Bai. Eta ze, aurtengo, guztian prest? Aurtengo, jaia prest dago dena ateratzeko, ikusiko dugu eguraldia, eta ikusiko dugu jendea, eta baina gure aldetik prest dago dena. Ongi ateratzeko, eta... Bai. Primeran. Eta, bueno, eta zer egingo duzue? Abenduaren 1 daukagu hitzaldi bat. Hitzaldi honetan, oinez basoari buruz izango da, eta antolatu dugu Nafarroko ikastolen elkartearekin batera, aurkezteko jendeari, ezakiten zer den hori, eta zergatik egin dugu hitzaldi hori zen, eta eman diogu aurtengo Pedro de Navarra Mariskal saria. Bale, eta sari horrekin zer da pixkat nahi duzuena, edo zein da kontatuko helburua? dizut, zen eta hori esateko zuzenean nik behar dut hori irakurtzea. Bai, ados. Oso. Mariskal Pedro de Navarra saria, Nafarroako interesen eta nortasunaren defentsan egindako ibilbideagatik nabarmendu den persona edo erakundeari ematen zaio. Bale, eta orduan aurten aukeratu duzue? Aukeratu dugu Nafarroko ikastolen elkarteari eta bereziki oinez basoa Nafarroa oinezi eta oinez basoari. Orduan, bueno, bihar egingo duzue hitzaldi hori, ez? Azaltzeko zer den? Bai, egingo dugu bihar, bai. Abenduaren 1? Abenduaren 1. Arratsaldeko 7etan Kondestable jauregian. Eta izango dira oinez basoaren arduraduna eta Nafarroko ikastolen elkarteari zuzendaria. Orduan izango da pixkat ezagutzera emateko zertan datzan ezagutzera eta pixka bat hori ezagutzera eta erakusteko zer egin duten urte hauetan daramate 2008tik hori egiten, eta bueno, egin dute gutxi gora bera 50.000 zuhaitz landatu urte hauetan. Eta izango da pixka bat hori azaltzeko zergatik eta hori. Eta zuek erabaki duzue aurten hori saritu behar dela? Aurten erabaki dugu ematea sari hori, zen eta lan hori oso handia da, oso garrantzitsua izan da gure ingurumena zaintzeko. Eta hori izango da Mariskal Pedro de Navarra saria, ez da? Baina gero baduzu ere beste bat? Beste bat. Beste bat da... Justo kontrakoa, ez? Kontrakoa, bai.
Konde de Lerin saria eta hori ematen dugu, irakurriko du zen, eta Leringo konde saria aitzitik bere ibilbidean interes berberen aurka joateagatik nabarmendu zaiona. Eta aurten? Aurten, Nafarroako justizia auzitegi nagusiari emango diogu sari. Eta zergatik irakurriko dut. Bale. Berez, murriztaileak diren lege batzuk zorrotz aplikatzeagatik. Erkidego honetako hainbat esparrutan hezkuntzan zein administrazio publikoan euskarak duen presentziaren aurka aurkeztu eta ebatzi diren errekurtsoei dagokienez. Bale, orduan sari emango diozue sari hori. Bai, urtero bezala, hori, eta uste dugu oso garrantzitsua da aurten, eta zergatik, daramate ez dakizen bat sententzia euskararen eta euskaldunen kontra, no? Bereziki aurten. Bereziki aurten izan dira, ja daramagu bizpahiru urtez, hori atera zuten lehen gogoratzen ari naiz, hori ikastolako hautzaindegiaren sententzia, gero, lanposturako sententziak, eta orduan, erabaki duzue. Erabaki dugu. Beraientzat dela. Beti, zoritxarrez, herri hontan kompetentzia handi dago, sari hontako emateko. Kandidatu pila bat. Zaila aukeratzen agian. Zaila da aukeratzea. Zaila da aukeratzen. Zaila eta, aurten hori izan da gure erabakia. Eta ez dakit agian ere azaldu nahi duzunez, zergatik duten izen hau sariek, Konde de Lerin alde batetik eta bestetik? Pedro Mariscal de Navarra izan zen, mariskal bat eta Nafarroako defentsan izan zen orain dela 5 urte, harrapatu zuten, uste dut, Noaingo batailaren ondoan, harrapatu zuten eta kartzelan hil zuten. Eta zergatik hil zuten, beti Nafarroko erregaren alde izan zuen, eta bere jarrera horrela jarraitu zen. Eta Konde de Lerin izan zen beti ez da ere, baina momentu hortan, konkistaren urteetan, izan zen Kastilaren alde borrokatzen. Eta horrezagatik, daude bi sari horiek. Agian modu hontan ere ezagutzera eman nahi dituzu bi pertsonai hauek. Bai, hori da forma bat zergatik. Zergatik du izen hau ez, sari honek edo? Hori da, konkretuki, atzo ez, egun hauetan ospatu dute, edo konmemoratu dute Lizarran, bere 500 urte horrena. Orduan, data hauetan. Data hauetan, oso importanteak dira, izan dugu Noaingo bataila eta hurrengoa izango da Amaiurko gazteluarena. Gainera, honen arira ere, ez? Zuek lanean aritu zarete aurten, ez? Bai, aurten egon gara lanean plataforma Noain 500 urteetan, eta bukatu eta gero etorriko da Amaiurkoa, eta orduan horrezagatik aurten hizlariak izango dira gure ekitaldian, Udal plazan, plataformako kide batek, emango dio Amaiurko jendeari taila bat, hori, errelebo bat moduan emateko. Baita egongo dira Nafarroa Berrizaltzaren ordezkari bat, eta hori, pixka bat ez infekatzeko, urte hauen zer izan dira eta zer etorriko dira, eta beti hori mantenduko garela Nafarroako defentsan. Primeran. Orduan, ekitaldian gauza asko ez? Egongo dira, gertatuko dira? Ekitaldia, hasiko gara foru monumentuan, eta hor egingo dugu lore eskaintza eta aurrezku bat, bere bizitza eman diote Nafarroaren alde. Bizitza,
ekitaldiekin edo bizitza. Gero, kale jira bat, osatuko dugu foru monumentutik Udal plazara, eta hor parte hartuko dute joaldunak, espelur gaitariak, txistulariak, Iruña taldea dantzariak, gero mugari gabeko txistulariak, eta agian norbait azten zaizu, ez? Bai, txikitilariak eta akordeolariak baita ere. Bueno, orduan, talde askok ez parte hartuko dutela. Eta, espero dugu polita izatea eta eguraldi ez respetatzen badugu, hobeto, ez? Hobeto, bai. Eta, izango dira baita ere kantuz talde bat, eta hori Komedia Eskaletik, Pozo Blanco, eta gero Zapateria kaletik Udal plazara. Eta Udal plaza egingo dugu bukaerako ekitaldia. Eta hor parte hartuko dute, aipatu dituzun noaingo plataformako Nafarro berriztatzea. Izango da, sari banaketak, izango dira bertsolariak, ongi etorri emateko, eta espero dugu abeslari bikote bat, Peio eta Idoi, beti etortzen dira Aizkoatik, eta gero hori testigua ematea plataformatik Amaiurko herriari. Zoritxarrez ez datorriko horko alkatazea, eta dauka asunto familiarra, berezimearekin. Baina beste ordezkari bat izan da. Ordezkari bat izango da, zuek ezagutzen duzu, Patxi Urrutia. Baina, asko tortzen da. Ados, primeran orduan, goiz osoko gitaragua, ez? Izango da zu, gutxi gara bera. Gutxi gara bera, hori, bukatuko dugu Nafarroko ereserkiarekin, eta hori espelur taldeak joko dugu. Bale, primeran. Eta urtero egiten dugu beti herri baskaria, baina aurten erabaki dugu... Egoera dela eta agian badazta da. Ez egitea sentitzen dugu, hori beti giro ederra montatzen da, baina aurten gituko gara kalean. Bueno, konformatu beharko gara, ez? Behintzat zerbait egin daitekeela. Hori da. Eta, hau urtero egiten duzuen zerbait da, ez? Eta normalean jendeak nola erantzuten du? Jendea azken urtetan izan zen nahiko dezentea, nahiz eta egunak oso txarrak dira, eta jende pilo bat kanporatzen da. Festa da, ez? Dena den, gu jarraitzen duzue. Bai. Ze data garrantzitsua iruditzen zaizue abenduaren 3. Nahiz eta izan zen pixka bat artifiziala, hori Nafarroaren eguna, eta nik uste dut nire iritzi pertsonala. Izan zen, esango nuke hor alde batetik aspalditik enterotzen da hemen aberri eguna, eta orduan kontrapeso bat bezalakoa Nafar eguna, eta gainean hor zegoen Euskararen eguna, eta gelditu da pixka bat bigarren mailakoa, Nafarroaren Euskararen eguna. Orduan zuek baliatzen duzu pixka bat. Bai, eta gainean beste aldetik nahi dugu festa hori kaleratzea. Beti gelditzen da pompa hundiarekin hori saloietan, jauregietan eta ez dakiz zer, eta orduan gu nahiago dugu herritarrengana eta iristea. Herri partipazioa. Orduan nori bidaliko zenioke ez, gonbitea hontan parte hartzea? Jendeari. Guztiari? Ez dugu egiten... Inorentzat konkretuki? Ez zuzuela egiten inorentzat konkretuki? Jendeari, Nafar sentitzen duena, hori libre da joteko. Eta ez dugu eserko beratzen. Eta zergatik iruditzen zaizue garrantzitsua jendeak parte hartzea zuen ekitaldi hauetan? Hori erakusteko kalea gurea delako. Eta hori, jendea
kontzientzia hartu behar duela zer den eguna hori, zer gertatu zen hemen, zein da gure etorkizuna eta zer egin behar dugu gure etorkizuna hobetzeko. Bueno, orduan ostiral honetarako plana egina dago, ez? Bai. Eta hurrengo urtera begira amaiurren arira, ez? Imaginatzen dut ariko zaretela gauzak prestatzen. Bai, baina hori izango da ja amaiurko jendearekin haiek antolatuko dute, baina gure partez prest gaude laguntza emateko. Bai, aurten noainekin egin duzuen bezala, ez? Horrega fundaziotik. Aurten egin dugu parte eta oso konten izan dugu, hainbeste hitzaldiak eta ekitaldiak eta, bueno, antolatu dituzu, ez? Antolatu eta posik, jendearekin eta bere erantzunarekin. Bai, bale. Orduan ikusi beharko da, ez? Hurrengo urtean ere jarraitzen duen pixkat dinamika horrek. Bai, horrela jarraitzeko prest gaude. Primeran, ez dakit ez, agian amaitzeko zerbait faltatu izan den, esateko, ala besterik gabe ez, bai, jendea animatzen den. Behintzat, hemen gelditzen direnak, ez? Bai, animatzeko prest eta hori, buelta bat ematera abenduaren 3 alde zarretik eta hori, ikusteko giroa eta entzuteko zer esaten dugun eta zer ematen dugun eszenatoki. Hori, sari horiek, ez? Sariak eta hori. Oso esanguratsuak direla gainera. Bai. Ederki, mila esker, Koldo, etortzeagatik. Bale. Eta primeran joan dadila guztia, izango dugu zuen berri. Ikusiko dugu zer gertatzen den, ostiralean. Bale, mila esker. Pues hori. Eta beste bat arte. Beste bat arte. Pasa gaitezen gaurko eta biharko eguraldien iragarpenak ikustera. Gaur, asteartearen hasieran euria egiten jarraituko du, batez ere mendebaldean. Egunaren erdiko orduetan atertzera egingo du denean, eta hodeiak gutxituz joango dira. Arratsalde gau partean, hodeiak eta ostarteak izanen dira. Ateri eutxiko dio eta haizea suabe ibiliko da, hego mendebaldeko ukituarekin. Apur bat biziago egunaren amaieran. Temperatura maksimoek berdintsu jarraituko dute kostaldean, eta apur bat igoko dira barnealdean. Edozein kasutan, apenas gaindituko diren 10-12 graduak. Temperatura minimoak azken orduetan neurtuko dira. Eta bihar, asteazken hasieran ateri egongo da, eta barnealdean hotz egingo du. Mediterraneoko isurialdeko zenbait lekutan izotza egin dezake. Goiza aurrera joan ahala, hodeiak ugarituz joango dira, eta Kantauri isurialdeko zenbait lekutan euritara joko du, batez ere kostaldean. Arratsaldetik aurrera, giroa goibela eta euritsua izango da. Egunaren amaieran, kostapartean trumoi ekaitzak jo dezake. Elurkota jeisten joango da, eta egunaren amaieran 1000 metro inguruan kokatuko da. Eguneko temperatura apur bat jaitsiko da. Kaixo, Ane, zer moduz? Kaixo, ongi. Ongi? Bueno, konta iguzu pixka bat, zu logopeda zara, ezta? Eta Etxalarren ikastaro nahiko berezi bat eskaintzen duzu, edo, bueno, irakasle zabiltza, ez? Bai, hori da. Hasi ginen, prestatzen pixkote kainaldin, hasi ziren, guraso elkartekuk nirekin kontaktatzen eta hor gaude, ni logopeda bezala, Bino, ikasi nun ere zein hizkuntza karreran zehar, orduan horreri esker dago hor. Bueno, eta zer dela eta ez, sortu zen hau? Bueno, hasi zen pixkot pandemiakin, maskarillekin eta guraso elkartekuk ikusten zuten bazela bihar bat neska honekin gorra dena komunikatzeko, zen barrera bat hor, bezala maskarilla, ez zegoen Espainiak irakurtzeko apoio hori. Orduan, poliki, hasi ziren pentsatzen zerbait egin barra zela, ezin zela hola gelditu, eta okurritu zitzaien kurso hau egitea.
Ze, bueno, egoera da ez, Etxalarren Ainara izeneko 10 urteko neska bat dagola ez, Bai. sortzotik gorra dena, eta Bai. orduan, orain arte ongi moldatu dira eta maskarillaren egoera honek pixkat bultzatu du guztia. Hori da, azkenean, Ainarak bai, bere ikaskidekin komunikatzen alda, bere ikitatik egon dire berekin eta badakit zeinu batzuk, baina gurasoak ez. Orduan gurasoak egon marra ziren pandemian asunto honekin, bere seme-alabei galdetzen edo laguntza eskatzen. Eta ez duen pixkot nazkatuta edo azkenin beti laguntza eskatu, nahi zuten beraiek independentzia hori edo autonomia hori izan berekin komunikatzeko. Eta hau izan zen bidea. Orduan, guraso elkartetik ez, zurekin harremanetan jarri ziren, eta zuk nola jaso zenuen albiste hau edo zein izan zen zure erreakzioa edo ze pentsatu zenuen? Hasieran harritua, ez dakit denun espero, eta neri, karrera bukatu berria, eta ez dakit harritu zian, minio haitz konten, haitz eskertuare bai, nirekin kontatzeagatik proiektu politontako. Eta zuretzat nolaiteko zailtasunak edo izan dira ikastora hau antolatzerako orduan? Ze, karo, gainera ez, adin oso desberdinetako jendeak hartzen du parte. Bai, zailtasunak pixkot bai zen, nintzen haitz galdua, lehenbizko aldia zen holko zerbait prestatzen duna, orduan, haitz berria zen, eta nintzen nahi zaldua. Mino, poliki-poliki joan nintzen galdetzen, informazioa bilatzen interneten, eta lortu nun zerbait prestatzia. Egia da hori adin diferentik badirela, daude helduak, direla 16-tatik gutxi, gero daude handiak direla 9 urtetatik, 8 urtetatik 12 urtetara, eta gero txikiak daudela 4 urtetatik 7 urtetara. Orduan, adin diferentzia handia da, klasik emamarri ere haitz, dizente, baina, amoldatzen gara hitzen di, así que... Eta nola egiten duzu, ez dakit talde bakoitzarekin zelkartzen zara astean behin, edo nola egiten dituzue saioak? Saioak ditugu larunta guztitan, eta bakoitzakin ordu bat. Hasten gara 10 eta ordu batak arte. Hasten gara helduak, gero gaztik, eta gero txikiakin, eta poliki-poliki bisorgo, Eta zein da helburua, guztionen helburua, komunikatu alizatea ongi Ainararekin, ala agian ez, zeinu hizkuntza osorik ikasteko denbora gehiago beharko da, edo ez dakit? Helburua da, hori, komunikazioa erraztea, bai ulermen aldetik eta bai espresatzeko modu aldetik, ez? Baina, egia da zein hizkuntza ikasteko edo bimodala eguk ikasten ari gadena, zein hau ikasteko denbora honitziarra da. Ez da, bilautetan ikasten den gauza bat, ez? Baina, zerbait bederen ikasi dute eta komunikatzeko gai izango dira. Bale, eta momentuz nola doaz klaseak eta? Haitz ikasle honak dire denak, Eta ongi, ongi ikasi dugu, kolorik ikasi dugu, emoziuk ere, herriko zona desberdinak, bakoitza aurkeztea, horren dire, bokabulare bat, herri batin erabiltzen aldirenak eta egunerokotasun batin, aurren hartinta erabiltzen aldituztenak. Eta gero adibidez, ikastarotik kanpo ikusten dituzu Ainararekin praktikatzen ikasitakoa? Bai, nik hori Etxalarrera joten nahi zuen batzutan, ikusi dut Ainara lagunak eta berekin komunikatzen, edo klasin bertan, zaldi madu zerbait ulertzen, lagunak laguntzen diote batzutan, eta bai, eta gurasuk ere erraten dira, bai, itxin, aurrakin nahi gara praktikatzen, así que... Orduan erabiltzen dute, eta... Bai. Eta, imaginatzen dut, guzti hau ez, Ainararentzat ere oso berezia izango dela. Bai, azkenin beretzat da lagun bat, kristona, herri bat, berari lagundu nahi izatea. Orduan, bai, haitz konten dago. Eta ezakit nola espresatzen du edo nola somatzen duzue? Nik ikuste dut gehien bat klasetan. Ikuste dut konten, azkenin da bera, berari ongi atitzen zaio, da gauzat bera ona dena hortan, ez? Eta esperta bat da. Orduan, bera onditzen da klasin, berak zuzentzen txu bere lagunak, orduan, bai, nik uste guztiot konten, eta gogukin ere komunikatzen. Orduan, segurtasuna eta indarra bezala emango dio guztionek. Bai, nik uste baiet. Eta, imaginatzen dut,
etxalarren ere ez egongo dela jende gehiago, ja noiz egiten diren alako ikastaro gehiago edo kanpoan geratu den jendea, ez? Bai, bueno, eta barrenin daudenak ere nahi dute segitu bat. Ez dakit nola ikusten den, nola, ze gertatuko den horren urtinta deus. Baina, bueno, a ber, ni preso egongo nintzen, así que... Eta uste duzu ez, halako gauzak agian gehiago egin beharko liratekeela, ba, ez? Beste herri batzutan edo, beste zonalde batzutan ere. Bai, nik uste du baiet. Azkenin gorrak da dire hori gizarte bat, pixkot apartatu daudenak. Orduan, modu bakarra beraiekin komunikatzeko gehien bat guai maskarillekin, modu hau da. Orduan, nik igual, ez denak jakitea superperfecto, pues igual ez. Zaila da. Bino, bederen, pues, zerbait esateko komunikatzeko modun bat, bai. Jakintza txiki batzuk bederen, bai. Eta jakintza txiki horiek ikastea, ez dakit, erresa izan daiteke? Edo ere esfortzua jarri behar da eta denbora hortan? Bai, esfortu eta denbora biharra da zentako. Azkenin ez da inglesa bezala direla hitz batzuk eta zuk memorizatzen dituzu eta jazta. Zen ez duzu nola apuntatu dire eskuko mugimenduak. Orduan, ez duzu nola apuntatu gero itxin egitzeko. Orduan alde hortatik da pixkot zaila ikasteko. Ordu zer egiten duzu errepikapenaren bidez edo irudiekin? Bai, hori da. Egiten duguna da lehenengo presentatu pixko vokabularioa, gai bakoitzari buruz, eta gero joku bidez. Erabiltzen ditugu bi joku, bikote eta okaiokoa, eta goten gara, okaiokoan, kasilla bakoitzan erortzen direnean, imarra dute zeinu hori. Eta memorin altxatzen duten bakoitzin, zeinu hori egin. Orduan, nahi gabe, dire errepikatu, eta ikasten dute. Osea, beraiek ere nabaritza dute, barneratzen ari direla bokabulari hori. Bale. Beraien gero ez, erabiltzen jarraitu beharko da, ez ahazteko. Bai, hori da. Hau, dena bezala, ez baldin bada erabiltzen, galtzen da. Eta, bueno, ezakit, ze asmo dituzu ez? Orain, noiz arte iraungo du ikastaro honek? Bukatzen dugu abenduak 18. Así que ez dakit. Gutxi, falta dela. Bai, gutxi, ja. Bueno, ez dakit, ez dugu ezer planteatu oraingo zurren urtera begira, así que ez dakit. Eta zer gustatuko litzaizueke edo? Neregatik jarraitzea, ideia ona da, eta nik uste dutenak gustura daudela eta jarraitu nahiko dutela. Baina ez dakit. Ikusi barko dire gauza honitz ere, denbora, eta... Dena denez, iniziatiba hau aipatu dugu guraso elkarteen partetik edo sortu dela, eta agian ez litzateke, beste modu bat ez egon behar ez, berez horrelakoak existitzea eta udalek eta jartzea. Bai, ideia hona izaten alda, bai. Edo eskoletan sartzea ikasgai bat bezala, aukera honitz daude. Eta denak ideia honak dira, sartzen dugun bitxartean, ez? Bueno. Normalean jendeari ez dakit agian kostatzen zaio halako gauzak ikastera joatea. Ez baduzu ez, agian gertuko norbait ezagutzen ala zerbait propio sentitzen? Bai, hori da. Ni adibidez klasak hartzen ditunean gutxi batzuk ginen. Eta ez dakit. Ez baldin baduzu behar hori da, ez zara apuntatzen edo ez baldin baduzu interes berezirik, ez zara apuntatzen hori ikastera. Nio txalarren ikusi dute beharra hori eta orduan. Jendia egia aranta animatu da honitz. Herri, esango genuke egia herri osoa, ez? Dagoela pizkat nolabait inplikatuta honetan. Bai. Joe, bai. Talde handiak sortu direz genuen espero, eta 20 talde ditugu, así que... Bai, guztira zenbat pertsona dituzue? 60 bat dola, nik uste. Vale, jo asko, ez? Herri txiki bat izango. Bai, egia arranta hitz kontengo da horrekin. Eta dena aipatu duzu ez, guzti hau ere sortu zela pixkat musukoen erabilera beharrezkoa egin zutenean eta uste duzu, gero kentzen uzten badigute ez, noizbait berriz musikorik gabe ibiltzen bagara, agian pixkat jendeari ahaztuko zaiola ikastaro honetan ikasitakoa, ala ez duzu uste hori gertatuko denik? Nik uste dut ez. Ikusten ditut hitz gogukin, ikusten ditut gogoa honitzekin, ikasteko eta jarraitzeko hori erabiltzen, ez? Nik uste dut segituko dutela. Igual gutxigo, baina nik uste segituko dutela zen momentu batzutan biharra izango dute. Bai, soinungatik edo argi gutxi badelkoz, edo ez dakit. Doz desberdinengatik beharko dute, así que... Zorain arte ez,
berak Espainiak irakurtzen zituen. Bai, hori da. Espainiak eta Izan- zeinuak. Vale, orduan, bai ez, oso baliagarria izango zaio guzti hau. Bai, azkenin beretzat, berak ikasi du hori, orduan beretzat kriston laguntza da norbaitek zeinu batzuk, gutxi batzuk erabilitare, egitea. Bai ez, basikoak aipatu duzun bezala, gutxieneko komunikazio hori ziurtatzeko. Bai, Primeran, bueno, orduan eta adibidez, ikastaroarekin bukatzeko zerbait berezia duzue, pentsatua? Orain gutxi falta zaizuela, ez? bueno, azkeneko gaia bezala, baitugu egu berrik, txiki ez dakit, ber. Nik presentuko diet natuzten ideak ez dakit gustatuko zen baina. Zer egiten duzue? Kanta bat, egu berritako kanta bat zein hizkuntza ze prestatzea, Prest dauden denak herringero kantatzeko. Orduan pixkat nola funtzionatzen duzu, ez du proposamenekin zoaz eta beraiekin kontsultatzen duzu? Batzutan bai. Nik ez du nahi ez da egitea gauza bat etzaiena gustatu barrez. Baina, bueno, normalin dena ongi hartzen dute eta beti daude prest dena egiteko hasi. Bai, borondate honez, ez? Orduan. Bai. Primeran, ez dakitez, zerbait aipatu nahiko zenuken edo mezuren bat bidali, ez? Ez dakit, nik uste, hori, lehenoko aipatu duguna, ez? Hau leku gehiotan inbarko zela, ez bakarrik bihar bat sortzen delkoz, baizik eta interesa edo gorren komunitatean eri laguntzeko. Bai ez, azkenean ere gizatearen parte dira, eta baina guri etzaigu hainbeste kostatzen esfortzu pixka bat, ez? Hartu beharko da, baina gero emaitzak eta bueltan jasotzen dena, ez? Gehiago da. Hori da. Primeran, mila esker, Ane, gurekin egiteagatik, eta primeran jandadila guztia. Bale, eskerrik asko. Beno gaurkoz hau izan da guztia. Mila esker oregoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.